Kaixo, LH bat ikasle maitiak, zer moduz? Bueno, jaso dugu zuen ipuina, oilarraren katarroa. Eta ikaragarri gustatu zaigu egindako lana. Aurrezkuntzako ikasleak, zuei eskerrak emateko, hauxe egin dute. Espero dut asko gustatzea. Auta ipuina oilarrarena. Eta proiektua esan zion. Badakizuen non dago oilarra eta esan zion. Bai, dago etxean bera amazorekin. Eta nola zegoen, Aroa? Gaizori. Gaizorik egon zen, ez egiten da kukuruku. Oso ondo? Eta orduan esan zion. Tok, tok. Eta esan zion norde. Eta edan zuen, ez da? Eta edan zuenean, ez marrazkia. Hemen dago zorbina. Hemen baserria. Hemen oilarra gaizori. Uriak lurra bustitzen badugu noiz nahi, ostadarra barruan daukagu gogora. Oilarra eta txerria, eta egun batean oilarrari esan zuen txakurrari zer gertatzen zaio. Eta ezin zuen abestu. Agur, Oso ondo, eta nola konpondu zuten? Beroki batekin? Beroki. Oso ondo, venga. Auta astoa, auta zankina, auta eslatza, auta sopa, auta oilarra, auta txerria, auta... Asko gustatu